Jon, zorionak Euskadiko txapeldun berria zara. Euskadiko txapelketak beti ematen du aukera hori, urrutetik mugitzeko. Zuk laugarren igoeran probatu duzu, eta ekarri lehenengo, gero taldetxo batean, bidea almugaraino, nola junda hor? Bai, eskerrik asko lehenik eta behin. Bai, genuken egun bat oso gustoko non karrera batzalako, bai Leizamako muroa da bai Alto Lopez ezautzen nolako. Oso pozik nahi bezala atedalako, da baita ekipoa eskertu lan guztiagatik. Nola aurre ikusita zenek, lasterketak joatea, nahi bezala junda edo pixkat zijoan modura, oso lasterketan lasaia ikusi dugu? Bai, hasieran genuken betxota pixkat airea hartzea, ez da urrutitik ez jutea asko, ze azkenen luze egitea zegoen. Bai, laugarren igoeran ikusi dela aukera aldeiteko, ikusi despistautua errepa ditutela, da helmuga arte tope. Helmugan, esperinean erabakita dana Enekorekin? Bai, hori da, azkeneko muron lehezaman saiatu naiz, ez da lortu aldeitea, da bai banekin esprina oso potentea zuela Enekok, da baita manesek, baina Enekokin jokatu dut eta ondo eta zaigu. Zorionak. Eskerrik asko.